Errobi, Usune, Izar, Txama, Irina, Maier, Joana, Naia, Nagore, Nora, Mara, Maria eta Lore. Hauetia abestuko dituzte antzezki. Eta mila zorritzak euskara entzuna nahi dut esmerentzat, udalako gauruntzak bendeta eta beste bat baldin badago irreten hori.
goikotxa, lehenengo bueltan jaso eta bigarren bueltan berrizako. Bigarrena txinga, joanetorria laugarren zenbakiraino. Hirugarrena zakua, pivoteak errespetatuz buelta bat. Laugarrena korrikalaria, montoiari bi buelta. Eta bosgarrena gizaproba. Bueno, lehenengo txarra participatzen da, gauza izan zen. Bat ako irutalde eta bat beko talde bat. Bat ako taiz, murin, berea, auke, una, nora, eta sala. Atetik, artean, euse, deuko, emaikin, zanuen, bozko, baiotzen, dira bat. Hori txaren paseo sortian da, hori zaila Grupo Durango bazkalduta mañanian gora, txako zulo jausi naiz ipurdia
။
Hortango bolondez, batetarko galet, zemagia behartzeko. Con